Aguas da lengua verdinha, aguas da lengua verdinha, o tel mordo bat jaquinha, Donosti dagoelako, turistentzako egina, turistentzako egina, hau ez da lengo berdina. Lurra ondarra ta ura, lurra ondarra ta ura, leku gabeko lekura, hautsi dezagun kanpoko, ta gure barneko muga, ta gure barneko muga, lurra ondarra ta ura. Giza eskubideen truke, giza eskubideen truke, bermatu behar luke, aterpetu inbat deno, giza beharko genuke. Gaur egun, gure kaleetan, 500 pertsona baino gehiago daude etxe bizitza bat eskuratzeko inongo aukerari gabe. Eta gainera, hori gutxi balitz, horietako askori erroldatzea zailtzen zaie eta poliziaren jazarpena jasotzen dute. Ainagerikoak ez diren lekuetara lotara joatea behartuz, edo identifikazio arrazista errepikatuak eginez, eta identifikazio horiek administrazio egoera irregularrean daudenentzat, Brigada de Extranjería delakoan zitatzea, zie zentruetako internamendu edota kanporatzen atariko bihurtzen dira. Oizera, ilxamie, oatxilik egin. Salam aleikum.